Bikotea eta ama mater den negozio. Nire emaztea? Bueno, horrekin gure helburua hori dagoen, da? Mertxe Garmendia, Eusko Jaurlaritzako turismodako zuzendari orokorra, Iñor Tellería alkatea, eta gero ja famili guztie, Xabier, Arrebak, eta etxeko guzti. Ama, gero Arreba nahiek, oinatuk eta famili guztiek. Piskat udalan aldetik eta usartuko naiz herrin aldetik egizan ongi torri ematea holako beste zerbitzu bati, ez? Hau da, herrin falta zitzaigun zerbitzu bati. Horrek herrie aberasten du bere eskaintzan, eta beste aukera bat ematen dira, herri bisitatzen etortzen dira, bertan lortzeko, aurrekotaz aparte, ez? Guk familien ama, 3 seme-alabak, eta geure bikotek osatzen dugu, eta gestionatu behar dugu hotel berri hau. Hotela, gu betidanik tabernan munduen bizi izan gera. Aitonak orain dela 85 urte sortu zuen, erosi zuen eraikin hau, eta martxan jarri zuen, gu 3. gizaldi gea, eta 4. gizaldi ere, ja esku gogatzen badabil. Erabaki egin duen familia bezala proiektu honetan murgiltzea, petxate egin duen inautritzatzen bezala unea bazeola, zerbitzuk bazeren herrin, baina edifizioak epe bat osatuta zupen, eta erabaki egin duen obra garrantzitsu bat egitea. Eraikina, ikusten duzuen bezala, kanpotik itxura berdina dauka, 2 zarreko hotela montatu dugu, 9 gela jarri dugu, 7 gela bikoitz eta 2 gela banakako, taberna eder bat, taberna hau izango litzateke, sukalde batekin tabernak, eta hau jangela da baita, eta gero beko solairuan beste jatetxe bat jarri dugu, jatetxe bat beste sukalde batekin, eta espazio polivalente batzuk. Nahi dugu espazio hortan bilerak mantentzeko toki aukitzea, presentazioak egiteko, eta bar. Edifizioa erabat domotizatu egin dugu, orduan telefono mobilen bidez, ordenagailu baten bidez, dena kontrolatzea dau. Konbidatu ditugu herriko elkarteak, pentsatzen dugu herriko elkarteak segura mailan oso mugitua direla, segura beti azaltzen da egunkaritan, beti dauz zerbait montatuta herri honetan, eta eskarra nahi dugu eman erakunde horiei musutruke askotan hainbeste lan egiteagatik. Eta gero, tokatzen zai baita seme bezala, amai, eskerrak ematea, 52 urte hemen lanian, isilik, eta bultzada importante bat eman digulako hau aurre emateko. Eskerrik eman. Arkuk diok, arkuk erabat zahartuta zeren, orduan bertan bera bota egin uzten, baina gero zentimetroka, milimetroka, 100 bezala xe berdin jarri dugu. Posteko zerenak originala die, eta edifizioak 350 urte zituen, era berritu egin da, baina lehenko estiloa eta mantenduz. Aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean. Hemendik aurrein suerte. Hori da. Eskerrik asko.